Ikastolen lehenengo elkartea 1932an sortu zen. Baina patxi zaharrak debekatu egin zituen ikastolak, eta ezkutuan jardun behar izan zuten lanean. 1960tik aurrera errepresioa lasaitu egin zen. Ikastolak legeztatzen hasi ziren Elizaren laguntzarekin, haren babespean jarrita. Horregatik, 1983an ikastola asko pribatuak ziren. Sare publikora pasatzeko aukera eman zitzaien. Eta eztabaida latza sortu zen. Batzuk sare publikoan sartzearen alde zeuden, eta beste batzuk kontra. Are gehiago, sektore berean baziren elkarren kontrako iritziak ere. Egundoko saltsa alegia. Azkenean, ikastola bakoitzak bere kabuz hartu zuen erabakia. Baina izan publikoa edo izan pribatua, beti egongo da etxean geratzea nahiago duenik. Nik hor ikasi nuen. Eskumiak hemendik ni jasan behar izan ninduten hezkuntzako profesional guztiei. Hemen Nafarroan botereak ez du inoiz borondate politikorik hezkuntza euskaraz nolabait zabaltzeko, eta hor zer gertatu zen, sare publikoa Iruñatik gora ematen duela aukera euskaraz ikasteko, eta Nafarroa osoan eta Iruñatik bera ikastolak besterik ez dutela aukera hori ematen. Esan bezala, erritmoak erabat ezberdinak izan dira elkarte autonomoan zein Nafarroan. Bai, ikastolako, naiz, Zarauzko lehenengo belaunaldikoa, ibili ginen, fraien lokal batean hasieran, gero jendeak utzitako etxeetan, garajeetan, txaleten batean, eta hola.